aurreko aurkezpenak eta gero, tira, saiatuko naiz gauzak behintzat nahiko ongi egiten. Ea, ordenagailu kuantikoak erabiliz, mugikortasunaren kontzeptua alda dezakegu. Ez dugu bitekin lan egiten ordenagailu kuantikoetan. Ez dugu atomoetan edo molekuletan kuantifikatzen informazioa. Hori da fisika klasikoa, materialetan oinarritzen dena. Mekanika kuantikoan, fisika kuantikoan arabak aldatu egiten dira. Eta erabiltzen ditugun kalkuluak egiteko beharrezkoa ditugu ordenagailu kuantiko horiek. Adibide bat emango dizuet. Numbers. So if I give you 15, Adibidez, nola deskomposatu, nola faktorizatu zifra bat. Adibidez, 15 bada 5 bider 3. Hori zenbaki erraza da. Baina 617 digituko zenbaki bat baldin badugu, ordenagailu klasiko batek, baita ere potenteenak, 317.000 milioi urte beharko lituzke kalkulu hori egiteko, faktorizazio hori egiteko. Eta ez da bat ere baliagarria. Ordenagailu kuantiko batean, 8 ordu eskasean lortuko dugu gure emaitza. Hau da, askoz ere modu efizienteagoan kudeatzen da informazioa. Oso baliagarriak dira eta hainbat alor teknologikotan disrupzio bat eragingo dute. Dagoeneko hasiak gara prototipoak egiten, Estatu Batuetako enpresekin, eta hemen puntutxo horiek, ikusten dituzen horiek, atomoak dira, eta gela eskatan jarditzakegu, manipulatu ditzakegu, informazio guztia manipulatu dezakegu, eta txip batean jarri. Eta horrela, gero, odeian ere lan egin dezakegu inolako arazorik gabe, makina kuantiko horiek erabilita. Esan bezala, disrupzioa eragingo dute, hainbat alorretan, eta aurreikuspenen arabera, 2035erako ordenagailu kuantikoen sektorearen merkatuko balioa, 32-52 milioi dolar ingurukoa izango da. Automobilgintzan 3.000 milioikoa izango lirateke. 2030ean. Beraz, beti arazo konplexua daudenean erabili ditzakegu ordenagailu kuantiko hauek. Adibidez, mugikortasunera etorrita ibilbideak hobetzeko, autopilaketak saihesteko, material berriak ere ikertzeko. Hainbat eremutan aplika daiteke. Eta esango nuke, sektore gehienetan, automobilgintzan ere, hasiak direla proiektu pilotoak egiten. Aplikazioak mugagabeak dira printzipioz behintzat. Adimen artifizialarekin uzertu dezakegu, adibidez ibilgailu autonomo seguruagoak sortzeko, baita ere katalizatzaile berria diseinatzeko, bateria elektrikoak hobetzeko, edota demagun Bartzelonan nagoela autoan eta joan beharra dudala taxiz, ez dakit nora, ez? Hori aukeratzen dugunean, ezin dugu aukeratu zer bide izan daitekeen honena, ezta? Eta ordenagailu kuantikoak lagun dezakete. McKinseyren arabera, ordenagailu kuantikoek mugikortasunaren urrats guztietan ekarriko dute disrupzio bat, hasi hornitzaileetatik eta jarraitu biltegiratzeraino, fabrikatzaileraino, zerbitzu hornitzaileetaraino. Eta izan ere, Volkswagen dagoeneko hasia da proiektu pilotuak lantzen hirietan zirkulazioa hobetzeko. Bartzelonan, adibidez, dagoeneko produzitzen hasia dira teknologia horiek ibilbideak optimizatzeko. Demagun, etorkizunean, adibidez, ibilgailu autonomoa dugula, ibilgailu hori odeian konektatuko da ordenagailu kuantikora eta horrela jakingo dugu zein den biderik onena.